jarri eta ondo pasatzeko asmoz. Hemen aurkituko dezuena gutxi gora bera, ikusten dezuen tablero bat, fitxa batzuk ere badituzue, eta helburua da galderak eta probak erantzunez, ibilbide oso hori egitea. Otxandiotik Iruñara. Jolasteko modu ezberdina daude, taldean danak bat eginda ibilbide osoa egin eta helmugara danak elkarrekin iristea, edo elkarren artean lehiatuz ere jokatu daiteke. Denbora ere kontuan hartu behar da, probak erantzuteko denbora jakin badago, baina pixka bat esan nahi dizuena da, hor badaukazue arautegi bat, guk proposamen bat egin dugu, jolas hau nola jolastu daiteken argituz, baina nik uste taldean eta jokatzen hasi aurretik pentsatu behar dezuela nola jolastu. Eta, irikiak egitzen da, batzuek elkarren artean hitz eginez arau horiek eta nola jolastuko dezuen pentsatzeko. Eta, besterik gabe, nahi dezun bezala, taldeetan jarri eta jolasten hasi zaitezkete. Laguntzarik behar baldin badezue, hemen dago Nekane, Asier ere nekako laguna animatuko da laguntzera, eta nahi dezun bezala zuen kasa hasi, eta berriko jolas honetara jokatu beharrik, baina, jake jolasak hemen daude, merezi du aprobetxatzea. Besterik ez, eskerrik asko.